Klima larrialdiaren aurrean Oiartzungo udalak onartu berri du energia plan berria eta plan horretan jasota zegoen besteak beste hemen kiroldegi gainean egin berri dugun instalazio fotovoltaiko hau. Oiartzungo udalean dagoen instalaziorik handiena da oraingoz eta 326 plaka dauzka. Instalazio hau egin berri dugu kiroldegiko energia kontsumoari erantzuteko eta oso inportantea da izan ere kiroldegia da udal instalazioen guztien kontsumoaren herena kiroldegiak hartzen du. Beraz, oso instalazio inportantea izango da energia kontsumoa gutxitzeko. Naiz aurrerantzean beste batzuk egitea ere aurreikusten dugu. Apostua egin du udalak jasangarritasunean eta apostu horretan sakontzeko bere instalazioak egiteaz gain herritarrak antolatu dira energia berriztagarrien komunitatearen inguruan. Jada badaude instalazio bat ikastolan egin dena eta udalak hurrengo urtean babestuko du energia berriztagarrien komunitate hori pixkanaka herritarrak izan dezaten aukera energia berriztagarrien bidez beraien etxeak hornitzeko. Bai, gure konpromisoa da Oiartzun jasangarri baten alde pausuak ematea eta energiaren kasuan bai udaletik bultzatuko ditugu gisa honetako instalakuntzak, egin behar diren inbertsioak eginda etorkizunerako apustu bat direlako eta herritarren partetik ere oso pozgarria da horrelako komunitateak sortzea eta gure partetik argi daukagu udalak behar duen babes hori eskainiko duela.